oso berezia da guretzako. Posposi gaude, elkar ikusten. Egun honetan beti urduritasuna, lehenengoa bertrajea ondo hartuko zaidan, edo dana topatuko dudan ondo, eta txupinaia ondo botako dudan, baina oso egun hunkigarria da guretzat. Kaferik ez dago, gaur ez dago saltzen, goizeko ez dula, eta zer egin gabe, zuaitzeko oztoak, ari naiz ematen. Mila gauza egiteko, eta zer egin gabe. Mila gauza egiteko, eta zer egin gabe. Eta mata mugikorra aurpegira, ez du lanik naiz da igual eskertuko zan. Oparitu zen idan liburu astekoa, egun motel lehiotik. Gure zirkuak 8 urte inguru daru martxan, Euskal Herriko zirku deambulante bat da, eta oso poziga gaur emozkuntzari xaz, guk azkanin etxen dauen lana euskeratik euskerintzako etxen dugu, eta oso arroga euskal eragile bat geixo amorun kontatiaz, eta gure lana kontutan hartziaz.